Herri inauteriak, iragana, ateioka. Media Bask eta Naiz Irratia. Inauteria dira, daukate komponente violento bat, egia da. Daukate komponente violento bat, simarra baldin badoket, hartu eta bota ingo dizut, baldin badoket odola, hartu eta zikindu ingo zaitut, eta zu etorri baldin bazara, Calvin Klein edo, zure jantzi dotonenakin, jongo zara arazo batekin etxera. Gure aituen amonek eta txikik zirenen edo gaztek zirenen, esan zietenen. Eske berresukatu nahi ditugu inauterik hemen herrin eta. Aituen amonek ez dute nahi, ez dute nahi. Jende helduakin egoten ziren da. Nola, berreskuratu nahi dituzuela. Hori pakean utzi, Bueno, Ruben Imaz, kaixo. Lehenbizi galetu nahi zu pixka bat Altsasun herri inauteria edo nola izaten den. Momotxorroak ezagutzen ditugu, figura hori. Pixka bat nola izaten da eguna eta... Altsasuko inauteria da, ia herri inauteri gehienak bezala, Euskal Herrian. Eta kuriosua, baina gehienak asko fokalizatzen dira Nafarroa garaiko zonaldean. Nafarroa beran bai, badago ere, baina zena detena da, kurioso ala ez, porque ia gehiena hemen Nafarrotik agertzen dira, ez? Kesi Goitzuetakok, Leitakok, Lantz, eta Momotxorrok hemen Altsasun. Baita ere, hemen ikusten den bezala Sakana eta Burundan, eta ikusten dena da Momotxorra dalela, bai mamuxarroak Unanun, mamaxarroak Urdinen, hor ikusten da zonaldean, Sakanan, denek ez dutela izen antzeko aparezita, ez? Eta hori, hemen gertatzen dena da, hemen inauteria egiten da Kuaresmarekin, ez? Imaginatzen bere garaia, kristotasunak hartuko zin hori eta emango zian bere tokea beti bezala. Baina, herri inauteria da Kuaresmarekin eta egiten da otsaila martxoan, segun nola tokatzen den. Eta beti zamar da Kuaresmaren asteartean. Ez dakit hori egiten zaion sardinan zearekin edo horrekin datu. Ez pixka bat da, amalurraren esnatzearekin. Horri heldu bartzaio. Eta pixka bat, fijatzen baldin batzea, hori da pixka bat hemengoen herri inauteriek, Sakanan eta Euskal Herri osoan, badaukaten afera edo zera nagusina. Bai. Azkenean da erabiltzen dituzte materialak bere garaian, erabiltzen genituenak, erabiltzen dituztenak gure arbasoek, ziren, topatzen zuten ahora etxen, eta hola, hartu eta, erabiltzen ziren garai horiek, zan pixka bat, bauda berria zetorrela pixka bat irazteko, amalurra esnatzeko, makilak, lurretik ateratzen zituzten gauzak, animaliekin eta bordatan eta baserritan topatzen zituzten gauzak, eta horrekin pixka bat mozorrotu, eta horrekin, parranda barrabaskerik edo dena delakoak, edo pixka bat herria alterau. Ordan, gare horietan egiten da, Kuaresmaren kontuakin, gu hain Kuaresma esati dugu, baina nik esango nuke dela otsaila martxo parten, segun eta nola tokatzen den aste santua, eta aste santua bakizu ere hor dagoela jarrin kontuk, ez dakizte. Udaberria ongi etorria mateko. Eta, beraz, Altsasun asteartea da, ez, egun hori. Eta nolako izaten da astearte hori, goizean hasita eta? Bai, eska kuriosoa, porque Altsasuko inauteriek, nire bauzket lagunak, Gipuzkoarrak dienak eta, beti inauteriko egun badago, Tolosan izan ezik, baina inauteritako dago egun bakarra, eta Altsasun dira 3. Herri inauteri txikia, herri inauteria dana asteartekoa, eta gero pinatakoa esaten zaiona da inauteri globala. Ez esaten bezala, berdin da Spiderman etortzen badin bada, edo ez dakite. Gurea dana, eta guk hemen estimatzen dugun Altsasun da asteartekoa. Eta asteartean egiten da beti herri inauteria, gutxi gora bera egiten duguna astearte hortan,
eguna hasten da 11:00 batekin, deno jantzi egiten geha, eta egiten da puska bilketa xume bat. Ez da puska bilketa orokorra, baina egiten dena pixka da herrira eraman inauteria, eta ja, jendeari ja lehenengo mozorrak hasten ateratzen, orduan adierazpidea da pixka bat jenderi esatea, atera kaletik, atera etxetik, kalera atera, eta inauteria ospatu zazue, ja badalako gara, orduan ja ikusten baduzu ja, hasieran hasiko direla 4-5 lagun biltzen, eta gero ja kaletatik zintzarrekin eta falekin agertzen den garenean, jendea pixkana juten da jisten, lehenengo potoa egiten da, eta gero herri bazkari bat. Beti babarrunak, hori kuriosoa. Elizarren ere, ala. Bueno, garai bakoitzen tokatzen dana, ez, hori horrela da. Eta gero, guain dela denbora, hori izango nuke berritasuna da, baina berritasuna, guain dela 20-25 bat urte igual, baina egia da ere, herri inauteri txikia egiten dela, justu, txikienek ere, hartzeko momotxorroak, hartzeko baita ere basorginak, ezakizera, kerrak eta bolako mozorro, herri inautiko mozorro zehatzak dianak, eta Zumalakar egitik aterata baita da bolako segizio bat, kale jira bat, biribilketa bat, ez? Eta baukatzen dugu plazan, eta hor antzezten dugu pixka bat, behaintzako egokiagoa da, kale jira bat, ez, esain, hor gara joietan, ordu horretan oraindik mantentzen da pixkate guztia, ikusten da, ez da gizer. Eta da pixka bat ere deskarga hori egiteko gero kale jira nagusiari. Txikiek badute beraien momentua, beraien fokoa, eta importantea da pixka bat, beraiek ere beraukate beraien akerra, beraien ziripote txikik, momotxor txikik, danak. Eta hori oso gutzako behintzat importantea da, eta bere garaian komentatu genean hori egin bar genuela, apostu hori gintzen. Hortik aparte, gero, beste jende batek, Gaztasamatikan ere, abiatuta, guain dela, hogeita piko bat urte, 30 bat urte, egin zen mozorro berri bat gehitu zitzaion inauteriari Gaztasamatikan, eta sortu zen matxingaiztoen biltzarra. Eta, Gaztasamatik ateratzen mozorro bat, personaje berri bat, eta ziren matxingaiztoak. Eta pixka bat Euskal Herreboltak eta matxinadak ekartzen zituen gogora, eta horren aldarria, Euskal izaera, Euskaraz, eta borrokaroko grin hori, ez? Pixka bat kalera ateratzeko, deiten zen Altsasuko Gaztasamatik hartu zuen pixka bat puskabilketaren ardura, ez? Eta orduan aldezarretikan gehien bat, eta herritikan alboko kaletatik, puskabilketa hori egiten zen, eta gero puskabilketa horrekin egiten zen gero merendua udaletxeparen, edo gure etxeparen, elkarte herriko plazan. Eta hortikan ja, dano juten geha Zelandiko eremura, Zelandi da frontoia, Zelandiko frontoia eta ikastetxe publikoa, eskola. Eta hortik ja egiten da odolaren errituala, ez dakit zer, eta jazten gara mumotxorroz, eta hortik ja egiten da kale jira handia, esaten bezala. Zer da odolaren erritual hori? Hori da gauza bat oso kuriosoa, daukagu lagun bat, katalana dana, lagun bat, etortzen dira herrialde desberdinetatik jendea gure inauteria ikustera, eta beti esatu dute pixka bat frikia diena, nik ebei, hor barnean sartzen naiz. Baina esan dena da, beraiek juten dira Europatikan, eta ikuste dituzte herri inauteriak dianak, eta betik esate dute, ia gehiena daukatela antzeko bat, ezi adarrak, ezi narruk, beste erako zeak, edo animalien beste apaingarrik, eta baina kuriosoa da, esaten du jende asko, eta ez da bakarrik katalan honek, beste batzuk bai esan digute, bakarrik altsasun dagoela odolaren errituala, eta da, motxorroak, jantzi egiten gara, baina motxorra gainean soinean jarri baino lehenago, odola, pertza erraldoi batean botatzen da, odola, benetazko odola, animaliena, kuriosoa da, txerrin odola tokatzen badin bakizu daukazarazo bat, usaiagatik, baina, berdin zakizu, garaioetako jazaude, barra inda, así que, igual dakizu. Horan, juten geha, eta danok botatzen dugu odola gainean. Eta horren esan nahia da pixka bat purifikazioa, ez? Animali batek, zuk animali bat, supostamente, hile egin duzu, jana lortzeko, eta bere, ez zuk elikadura hartzeko hortigan, eta animali horren odola hartzen duzuzuk pixka bat, eta botatzen duzu zure gainera, eskerren honez, eta pixka bat animali horrek eman duenan arabera, pixka jolas horrekin, ez?
Eta esaten zuten hori bakarrik altsasun dagoela, eta bala zerbait esanguratsua. Eta bueno, hori behin eginda gero, ja izaharak eta dana odolez beteta eta dana odolez ziprinztinduta gaudenen, ja suziria botatzen da, txafuga botatzen da, eta ja teatzen geha, zazpiterritan edo, ja teatzen gara kalejira handiakin. 2 ordu eta erdi, depende, egiten dugu kalejira hori, erdian zehar, eta gero plazan bukatzen da mogotxorren dantzarekin, eta hor kentzen dugu mozorra. Eta ja gero inotiria hor jarraitzen du, baina hori parranda normala esatean bezala, ez? Bai, jarraitzen du mozorrekin, ezakitzeta bai zer. Baina, bueno, hori da gutxi gora bera. Orduan, zuen kasuan hor ez da epaiketarik eta alako beste herri batzutan izaten den, hori, Zanpantzar, Markitos, beste hola persona, zuenean momotxorroen kalejira hori da ekitaldi nagusia. Bai, a ber, funtsean, bai, hori da, da kalejira eta da rapatzea jendea. Ze egiten duzu kalejira? Ez que, claro, hau azkenean da antzeslan bat. Hemen zu baldin bazatoz, eta hori gertatzen da baita ere joaldunekin eta, ez? Zu ikuste dituzu joareak, ez? Eta joalduna badi joaztela zubietatik iturenetik zubietara, eta badago joaldunen konparsa hori, baina gero beste aldetik edo adorretik batzetik badi joazte beste batzuk, beste mozorro batzukin. Eta sehatze dute jendea, bultzak, zikindu eta gizer, eta jendea, azturatu iten da, eta esatezu, vamos a ver, zu etorritzea herri ontara, ez? Behir dinatu bieta altsasu ituren berdin da jute malimazia goizuetara edo leitzara, eta inauteria dira, daukate komponente violento bat, egia da. Daukate komponente bat, simarra baldin badoket, hartu eta bota ingo dizut, baldin badoket odola, hartu eta zikindu ingo zaitut, eta zu etorri baldin bazara, Calvin Klein edo, zure jantzi dotonenakin, jongo zara arazo batekin etxera, onartu egiten duzu, edo zu onartzen, eske ni etorri, barkatu, baina nioteak horrelakoa dira, eta zu badakizu nolakoa diren. Ez badakizu nolakoa diren, arazoa zurea zen, porque informazioa jaso bazten duen erretik. Orduan, momotxorroek eramaten duzue odola edo ximaurra aipatu duzu? Ez, ximaurra ez dugu eramaten. Eramaten duguna guk bakarri daukagu odola eta sardea. Eta sardearekin egite duguna da, jendea arazotu, hartu, harrapatu, lurrera bota eta beste. Egia da ere, urtean poderioz, urteak joan eta torri, pixka bat agresibitate hori galdu egin dela, ikusi delako, eta hori askotan komentatu dugu artean, ikuslegoaren artean, badagoela horako tensio bat, ez dira sartzen nahi. Ez que ez zait gustatzen zu nahi etortzea eta motxoak eta saseatzea zearekin. Zeuken lagun bat, esamatete izena, akordeola hori famatua Enrique Zelaiak, inauteriaren berreskurapenarekin pieza importantea izan zana. Ez bakarra, ez garrantzitsuena igual, baina bai, pieza importantea. Berak beti esaten zuen momotxorrak ikustea etortzen zen herritar guztientzako, mugarra edo guretzako behintzat ere, zu momotxorro bezala ateratzen bat imazinen, jakin marzuen gauza bat. Beira, adarkada bat ez diozu eman behar, ikusle bai. Baina, juten baldin behera con un puntazo, esaten zuen. Hori da bizka bat neurria, ez esaten duen. Egia da, zu juten baldin bazara, ubeldura batekin, ozea batekin, ez du gori bilatzen, tio, ya está. Elburu ez dela mina ematea ere, baina bukada bat jaso baldin baduzu, edo ziprizten du baldin zaitu ze, edo horako zerbait jaso baldin baduzu, hori ere parte da. Sartu garzara pixka bat, jende bat sartzen dena antzeslan hortan, eta onartzen ditu arauak, ez, kominen arteko arau horiek. Gu ez goda salbajen egitea, eta nik esango dizut, hau gure aituen amonek eta txikik zirenen, gaztek zirenen, esan zietenen. Eske berreskuratu nahi ditugu inauterik hemen herrin eta aituen amonek ez zuten nahi, ez zuten nahi. Nik horatzen dut, Enrique eta hauek eta Andramari dantza taldeak, galdalkaztarrak, egiten zituztenan beraien ikerketak eta hola, eta jende helduakin egoten ziren da. Nola, berreskuratu nahi dituzuela. Hori pakean utzi, hori ondo dago. Zuten oroitzapena zen, basakeria handi batena ez? Bai, ni daukete, oain dela gutxi gizon batek esan ziten. Beira, oain dela denbora pilo bat, zure aitona gaztia zanen, nire amak beti gogoratzen dit. Beira, Marcelino imaz etorri izan honea, ikuyura sartu zin,
stop doto bat bezala motxorroakin, eta arrautz guztiak kendu zizkigun. Arrautz guztiak kendu zizkigun. Eta nik uste txoixoa bai eramantzola. Alako gozak edo izela, lapurretak eta bueno, horretan, bazegoen beldur bat, eta horatzen dut, hori kontatu da, heldu jendek esaten zidan. Momotxorroen iauteri aldu gara zenen, egun bat lehenago, aldatzen ziren arrautzak eta jartzen ziren txolostoak. Bakizu zer den arrautz txolostok? Ez. Hemen arrautz txolostok ditzen zaila arrautz usteldu di. Ados. Ordan, usten ziren hor, eta aramaten zituna gero, aramaten zuen opari, bertzen. Horako goza, lapurretak, erasuak eta horako gozak egoten ziren, bai. Eta, bueno, herrian esaten zu jendea, jende batek, jartzen zitula, ateak itxi ondo, eta ez atera. Bolako gozak, ondo gaizki, ez? Bueno, oikoa. Antropologo bat eman gutxi izan ginen, eta aipatzen zuen nahiko oikoa zirela horako. Epatu duzu berreskurapena, hori da, momotxorrak lehen bat ziren, eta gero galdu egin zen, konta didazu pixa bat, zer referentzi dituzuen lehengoak, eta nola izan zen gero berreskurapen kontu hori? Hemen, egon zen jende bat, oain eokiko dituztena, batzu ja falta zizkigu, Enrique Zelaia, izen batzuk botatzeak itik, eta siratikan egon ziren beste momotxor batzuk, horiek hasi ziren pixka bat, 70 hamarkadan izango zen, hasiko ziren pixka bat ikusi zituztelako, ohar batzuk eta nota batzuk eta hortikan, eta bainauteri bat genukan hemen, eta hasi ziren galdetzen, eta hori komentatu nizuna, gero Aiton Amon horiek ez zuten nahi. Hor galduta zegoen erabat. Hor jaba galduta zegoen, bai, bakizun ez galdu zen, frankismo garaian edo, kolpe frankistarekin, eta Franco jarri zanen, euskal kulturarekin zea lotura zeuken edo zer gauza, bakizu, kanpora. Eta hala eta guztiz ere esate dute tarteka baten bat, baina, saiakera izan zela oso arriskutsua eta, utzi zuten, jazta. Galdu zen, berreskuratzeko, altsasoar batzuk, bere gara, momentu hortan izango ziren gaztek, gaztek 30 urteren bueltan, hasi ziren berreskuratzen, hartu zituzten oharrak hemendik eta batez ere, esaten da bezala, ahoz-ahoko zera hori. Ahoz-ahoko memoria hori. Karo. Hauzako memoria hori hartuta, eta berez momotxorroa, guk ikusten ezautzen dugun momotxorroa da funtsean, da saskian adarrak, eta ipurukoa gehi ardinarrua, eta gero zintzarri. Baina berez heldu jendek esaten, eta nire Aitionek esaten ziten, momotxorra zala, mozorra, berdin da, adarrak zitxun edo ez, orain dauzkagunak da zezen adarrak, zezenenak eta bilenak eta olako, baina, izan zitekela ere beste batzuk eramaten zituztela adarrik gabe, edo, azkenan zan mozorro bat, jazta, berdin da nola ateatzen ziren, berak, askotan esaten ziren, nik adarren ematen ditu, baina ziren akerranak, edo ziren, Eitzela horren uniformea disfrazazkenean. Ez zegoen bat orokorra, baina hau, berreskuratzerako orduan, egia da momentu batean bai erabakizutela, zehaztapen batzuk jartzea, eta, ulertzen dut, ez garaian, azkenin berreskuratzera baldin batzuaz, hartzen duzu hemendik handa hortikan, ikusten duzu gutxi gora bera, zer ematen duen, krokis zehatz bat, eta esatezu, hemendik hau izango da, pupupun, eta honekin aurrera. Buruan hau, bizkarrean beste hau, eta, zintzarrik ezakiz eta hori zer, eta sortu zuten, hori, mozorroa. Eta hor, aipagarria da, kuriosoa, Galdakaoko Andramari dantza taldeak egin zuen lana. Porque beraiek izan ziren, 20. hamarkadaren hasieran, 20. hamarkadaren hasieran, kulturalki ere hemen esplosio bat zegoen, ez Euskal Herri mailan. Eta beraiek etorri ziren, eta egin zuten hemen antzezpen bat, dago bideo bat hortik duen, eta Burunda pilotalekoan, justo hemen, alboan. Egin zuten olako antzezpen bat, goldarekin, ezakizer, behiek, karri zituzten, eta aurkeztu zuten, momotxorra zertan, odan altsasoarrek, momentu hortan ikusi zuten lehenengo aldiz, ostia, hau da momotxorra bat. Eta ikuste zu bideoa, eta, da kuriosoa, oso kuriosoa, Galdakaoko jende batek, nola, egin zuen lanketa bat, kristonaketa, porque ikerketa bat egon gozten atzen, egin zuten, imaginatu, ez? Eta gero, torri ziren altxasuna eta eskaini ziguten, beraien ikerketen ondorioz, zer izango zen, eta momotxorroen mozorro bat, gaur egun da eraman da.
Eta hortik ja, momotxorroen inauteriak, 80. hamarkadaren erdialdean jasi izan lehenengo momotxorro festarekin, eta ja hortik gaur arte. Baina lehenengo momotxorroak ikusi genituen Altsasarrok, 82an edo 82, ez dakit, etxe bertan ez dugu arte, baina hori, 80. hamarkadaren hasieran. Eta beraiek izan ziren. Beraiek eman zuten aletxo hori, ez? Guk berreskuratu ahal izateko. Aurretik, eta beste batzuk, beste Altsasor batzuk, Enrique Zaraia tartean, eta beste batzuk bai, guain izenak ezakizkituenak, ere ikerketak eta gauzak egin zituzten, eta gutxi gora bera, denon artean, baduzkagu herriko inauteria. Horrela izan zen berreskurapena. Lehen aipatu duzu, akerrak, sorginak, badaude beste personaje batzuk edo da pixat aleatorioa? Bai. Hemen Altsasuko inauteria dauzke bi personaje. Da, Momotxorroa eta Maskarita. Eta Maskaritan personajia da, burutikan oinetarainoko izara bat, sokaz lotuta. Personaje horrek ez dauzka besok dauzka lotuta, eta dauka lokarri bat buruan, eta baita ere beste lokarri bat gerriko parten, eta gero berez izara hori libre aske dijo hanketan zuk izateko mobilidade bat. Eta Maskarita ere, neak ikusten du Maskarita, eta Maskarita, ez kuriosoa. Maskarita da oso violentoa ere, porque bere izaera, bere zergaitia da pixkat hori. Osea, oinak edo hankak dauzke libre, ostikadak emateko. Osea, junten da zure atzetik, ostikadak ematen. Ipurdian eta zean, osea, da mina emateko. Eta da, esaten bere garaian, hasieran berreskuratu zutenean, esaten zuten, Maskaritarekin zegoen arrisku gehiago Momotxorrekin baino. Eta hor, gero, segizioan da, akerra eta sorginen... Eta Maskarita hori ere lehengo referentzietak da edo? Bai. Bazen lehengo referentzia berea. Bai, da... Ikerketetan ibilita gero, aterazan beste personaje bat. Ados. Gero, horiek biak dira Altsasukoak. Eta, de hecho, horiek dira, kalejiraren segizioa hasten danen, beti ematen dugu olako estandarte bat, eta estandartean dago Maskarita, eta estanden Momotxorra. Horiek dirako bi personajeak herrikok. Porque, gara, kerrak eta sorginak eta baduzkazu beste herri batzutan, hori badaude, horiek existitzen dira beste leku batzutan. Baina, gure kalejiran, juten die baitare, hori. Sorginak eta akerra, gera goldea da golda bat, juten dana lurra erintzeko eta bala gana baitzen dana. Aurren, golda hori tiraka bi Momotxorro berraldoi, atzen beste bi mozorro edo beste bi personaje normal, hartzai lanak edo nahi lanak ingo dituztenak, eta egitako bat da, eramaten du golda eta gidatu egiten du golda, eta besteak egiten duna da hautsarekin eta lurra purifikatu. Gero, beste personaje bat dago da, ziripotak hemen ditzen zaiona Juan Tramposoak, imaginatzen dez, garaiko Altsasuko euskararen egoera zela eta Tramposoak jarriko zitzaion, bakizu. En fin. Eta gero, bukatzeko gero, esaten zaio, gero da pupurria. Esaten da, jende bat juten dana, zuaitzaz jantzita, edo, gero da berdin da. Buruan porruk eraman da, edo azal, oreak, edo... Baina, lurrari lotutako motiboak dira, ez? Beti da lurraren, zuk ikusten baduzu, beti esaten zuen, lagun batek esaten zuen, mira. Ikusi genuen behin, persona bat, zegora Spiderman jantziak eta nik Spiderman maitea dezaket asko dugu gutxiago, baina egia da momentu horretan esan martitza jola tipori bera. Onzaitza ez mendi, porque eske nire igualde izango da Spidermanek borroka galduko duna. Eta ulertu zuen, parecía raro, esaten zuen, kapota bat. Bueno, pasa nada, venga, va. Eta horako gozak, baina, bai, osea, berez, etorri barzara, eta, claro, elementuak izan bar direnak, ez dularri lotuta, garai bateko Euskal Herri rural hori, ez, zeuzken elementua lotuta, eta holako gauza. Osea, ez da beste inauteri mota horretarako, baukatzu larun bata. Hori da, larun batean da, beste inauteri hori, ez, bixiate hori da. Eta hori da. Eta pixat, herrian ze giro sortzen du, alegia, herri inauteriak sortzen du bere bueltan zait herri giro bat, laguntzen du herri giroa sortzen, edo pixat, zure uste ze inpaktu egitzen du Altsasuko herri giroan herri inauteriak berak?
egiten dena da transmisio bat. Ez? Ba, nire ustetan. Hori ja, karo, bakoitzaren, baina egia da, herri inauteriak, altsasu da herri bat, nola esango nuke, behizarekin, borrokan da bilena beti. Zuku ulertu behar duzu azkenean dela, Nafarroako sakanako eskualdeko herri handiena, baina gauza importanteena, herri batek daukan, bere izarentzako daukan gauzarik importanteena, garrantzitsuena netzako da hizkuntza. Altsasuk berez, jasan dituen prozesu askoren gatikan, galdu du elementu hori. Egia da, zuk jutzen zea ordeinera, jutzen da etxarrira, arbizura, euskararen erabilpena, euskalkia, dana, mantentzen dute, ez? Bere gora bereekin eta nahi dezuna, baina egia da, Altsasuk trena dela eta industrializazioa dela eta joan etorriak. Azkenean da herri bat, galdu duena bere izaera, eta nik askotan pentsau dut inauteriek eta baita beste festa eta ohitura batzuk, ez? Bai dela Santageda, bai dela festa, bai dela Perik, ez? Altsasun daukien, Altsasu da herri bat dauzkena 12 jai ofizial. 12 jai ofizial. Eta denak daude lotuta herriari, dena daude lotuta kulturari, dena daude lotuta herriaren, arraigo horri, pixka bat. Eta askotan iruditzen zaidala pixka bat, gabezi batzuk betetze aldera, Badauzkagu gabezi asko, herri bezala, galdu ditugu gauz asko, eta saiatzen gara horiek betetzen, dauzkagun beste elementu batzukin, direla inauterik, direla festak, direla kultur arloko beste eskaintza batzuk, eta holan, Baina nik onartzen dut, momotxorrak heltzen direnean eta inauteria direnean, altsasoarra dela oso arroa, ez? Badauzka arro ez egoteko arrazoi asko, lehen aipatu ditudanak bezala, eta beste asko ere daude, baina, inauteria adibidez bada momentu bat, elementu bat, gure artean pixka bat adiskidetzeko, eta ateratzeko, da adiskidetzeko auzolan bat bezala. Nik holan beti aipau dut, ez? Dauzkagu gure gauzak, dauzkagu konpondu beharreko gauza asko, eta aurrera egiteko erronka ugari. Baina herri inautiriak lortzen duena da gertuago egotea gure arten, eta batez ere altsasen arteko besarkan erraldoi eta kultural violento eta izugarria da, odoltsua, ez dakit, eta pozik gaude, da kuriosa, baina holako gauzek eraikitzen dute herria. Herri inauteriak, iragana, ate joka. Media Bask eta Naiz Irratia. Euro eskualdeak finantzatua.